Bueno, ni Amaiur Azkaratena, Insomniako abeslaria. Gu gara talde bate sortu ginela koronavirusan mobidakin, eta azkenean egon nintzen 3 hilabete nire etxean sartuta oso txarto. Eta besti danak datoz nire barne mundu batetik kontatzen da nire historizak, nire barruko historizak. Ateratzea disko bat Durangon gauza handizia da egiz esan. Beraz, datorren urtean berri egongo gara, hemen, espero dugu. Posi gauz, hasieratik zatika egon gara justo abestiak ateratzen, aurretik Adore, gero Kemena, gero Kuraia eta ontxe Corazón de Tangoarena oso arrakastatsua izan da. Orduan oso pozik. Da lehenengo goiza eta topera, hementxe buru makurtute, hementxe sinatzen eta satzen oso pozik. Ekaitzazpian izan arren, sua berpizten ari gara, eta laster gure azken gaua balitz bezala, egingo dugu ezan da. Kaixo, zondo, gusta hemen azokan egoteatik. Gu, taldeatu indala pandemia aurretik sortu zan hau indala 2 urte, terdi 3 urte inguruen, eta orduen guk bizi osue bizi zen du gure realidadia izen da, maskariakin, distantzisekin eta oinarte ez dugu esperientziri, benetako plaza bat beteta eta jendik kantatzen ikusteko. Orduan, erabaki dugu aurten udaran nola bizi zen duen situazio hori, hau da plazak beteta eta jendik kantatzen ikusteko, disko liburuska batekia, gure ikuslieko jarraitzaileek barrutik bizi alizeteko, ikusteko guretzat zeizen dan birau bizitzia barrutik. Nik bueltan da asko gozatzen dut, porque da azkenengo kantua kontzertukoa, publikora jeizten naiz eta egoten naiz euforiko momentu horretan, eta nik uste publikoak ere asko gozatzen duela eta orduan hor sinergia polita gertatzen da. Egingo dugu eztanda.